nobedade honenak aukeratuta. Durangoko azoka, zuzenean 11an, azaroaren 7tik 11ara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Eusko Legebiltzarrak enplegu publikoaren legea onartu du osoko bilkuran. Araudi berriak Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoan diharduten 100.000 beharginen jarduna antolatu eta arautzen du. Legeak garapen profesionalaren alderdi guztiak arautzen ditu eta Euskal enplegu publikoaren eredu propioa definitzen eta finkatzen du. Espero zen bezala Jaurlaritza osatzen duten bi alderdien aldeko botoarekin eta PP Ciudadanos koalizioaren abstentzioarekin atera da aurrera. Eskuineko indarrak akordioa egin zuen gobernuarekin espetxe zuzendaritzako lanpostuen eskala sortzeko. Hartara lanpostuok eskaintza publikora aterako dira. EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta Voxek kontra bozkatu dute. Koalizio abertzalearen ustez, legeak ez du administrazio publikoaren euskalduntzean pausorik ematen eta ez du konpontzen Europar Batasunetik kanpoko herritarrek langile publiko izateko duten arazoa. Ildo beretik aritu da koalizio morea ere. Arratsaldeon, aipatutako legeak era guztietako erreakzioak eragin ditu, legebiltzarrean baita bertatik kanpo ere. Lege aurrera eraman dute Jaurlaritzako bi alderdien botoekin eta PP Ciudadanos taldearen abstentzioarekin. EH Bilduk berriz salatu du sindikatuekin ez dela negoziaziorik izan eta kexa hori legebiltzarraren atarira eraman du labek. 23 urte daramatzagu lege berdinagaz, funtzio publikoko legea. Beraz, garrantzi handia dauka gaurko lege honek zeren eta eguneratu egiten dago enplegu publikoaren esparru osoa. Aurreko legegintzalditan izan da ere, ez da izan posible onartzia, berez gaurko egunean onartzia gauza garrantzitsua eta importantia da. Osatzera dinogu lege hau, bai langilei, bai sindikatuei lepo emanez egin dalako. Ez da inongo negoziaketarik egon, eta sindikatuak egin ditugun ekarpen guztiak bertan bera geratuak izan dira. Beraz, inposatua eta ez negoziatua. 10. greba eguna dute gaurkoa Bizkaiko metalgintzako langileek. Sindikatuen arabera lanuztera deituta dauden langiletatik 85%ek egin dute bat grebarekin. Hitzarmenak 56.000 langileri eragiten die momentuz aurreko ostiraleko bileraren ondotik. Patronalaren berririk ez dute izan sindikatuek eta salatu dute patronalak lan-hitzarmenaren negoziazioa blokeo egoeran duela. Indarrez jarraitzen dugu, oso tinko eusten borrokari, negoziazioaren alde ere eginez, baina gure ustetan argi dugu FEBEMek duela pilota bere teiatuan. FEBEN presionatuta dagoela ere, badakigu FEBEMeko enpresa batzuk akordioaren alde daudela, heldu zaigu, eta badakigu ere nola FEBEMeko enpresa batzuk erabaki dutela FEBEMetik irten egiten ari diren gestioagatik. Borrokarako prest eta tinko, baina eskua luzatuta ere negoziaziorako. Bestaldetik, Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legearen aurreproiektuaren aurka, bi greba deialdi egin zituzten sare publikorako ELALAB eta Esteila sindikatuek. Atzo egin zuten horietako lehenengoa, eta abenduaren 14rako daukate jarrita bigarrena. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak atzoko grebaren parte hartzearen datuak eman ditu, ikastetxe guztien datuak jaso ostean. Irakasleen 33,1%ek egin zuen atzo bat greba eskubidearekin. Sindikatuek parte hartze handiagoa izan zela ziurtatu zuten, haien esanetan langileen 60% bat egin zuten. Eta esan dezakegu, ditugun datuen arabera, 60%ak
bat egin duela greba deialdiarekin. 800 eskolak osatzen dute sare publikoa, 50.000 langile sari gara eta guretzat oso berri pozgarria da, oso jarraipen zabala da eta badakigu jende asko etortzen ari dela ona. Bildu gara hezkuntza legea aurreproiektu honi gure kontrakotasuna azaltzeko. Bai, zirriborro honek ez baitu egun dugun sistema publiko-pribatua gainditzen eta horrek suposatzen duena da egun dugun arazorik hezkuntzan dugun arazorik larriena ez duela konpontzen, segregazioa alegia. Sindikatuok ekarpenak egin dizkiogu aurkeztu zaizkigun aukera guztietan, idatziz, ahoz, publikoki eta abar. Eta hezkuntza sailaren aldetik argitaratu diren dokumentu guztietan gure eskaerak ez dira aintzat hartuak izan. Bart gauean Gorraiz merkataritza gunea suak hartu du eta bertako ilapaindegiak, garbitegiak, albaitarien guneak eta kafetegiak kalteak izan dituzte. Gertatutakoaren berri jakitean, Eguesibarko polizia, foruzengoa eta suhiltzaileak bertaratu dira. Oraindik ez dago argi zerk piztu duen sua, baina poliziak ikerketa bat jarri du martxan. Inguruko errepideak itxita daude jada eta zirkulazioa beste bide batzutatik bideratu dute. Urte luzez Gipuzkoako autobideetan batutako hondakinak Usurbilgo Aritzeta eremuan AP8 autobidearen bazterreko mendialde batean legez kanpo botatzen aritu dira aldundiak azpikontratatutako zenbait enpresa. Horrez gain, Ela sindikatuak adierazi du enpresa horietan lanean ari diren beharginen lan baldintzak ez direla errespetatzen. Gipuzkoako batzar nagusietan gaur egin duen agerraldi batean Elak salatu du Gipuzkoako autobideak kudeatzen dituen bidegi enpresa publikoak azpikontratatutako enpresek ez dituztela betetzen kontratuaren baldintzak eta langileen lan baldintzei eta naturari kalte egiten dietela. Horrekin batera, bidegiri egotzi dio azpikontratetan eskutatzen dela eta irregulartasun horiek argitzeko ikerketa sakon bat eskatu. Eta gaizaldatuta Espainiako poliziak jakinarazi duenez, 6 dira guztira azken egunetan antzeman dituzten bombak. Azken 24 orduetan 5 antzeman dituzte Espainiako Defentsa Ministerioan, Ukrainiak Madrilen duen enbaxadan, AEBek Madrilen duten enbaxadan, Zaragozako instalazar armalantegien eta Torrejon de Ardoz herrian den aire basean jaso dituzte lehergailuak. Ez aldi berean, aurretik, azaroaren 24an Pedro Sánchez presidenteari zuzenduriko beste lehergai bat antzeman zuten Moncloan. Espainiako Auzitegi Nazionalak hartu du ikerketaren ardura. Publiko egin zen lehena Ukrainiaren enbaxadan jaso zuten atzo, ordu bata aldera. Eztanda egin zuen arte ez zuten detektatu bomba eta gutuna ireki zuen langilea zaurituta dago leherketaren ondorioz. Gutuna Sergei Poreltsev enbaxadoreari zuzendua zen. Enbaxadako leherketatik ordu gutxira antzeman zuten Zaragozako arma lantegira ailegatutako bomba gutuna. Polizia iturrien arabera segurtasun zerbitzuek susmagarritzat jo zuten jasotakoa eta hortaz erdietsi zuten bomba kontrolatzea. Berdin gertatu da gaur goizaldean Espainiako Defentsa Ministerioan eta Torrejongo aire basean antzemandakoekin. Garaiz detektatu dituzte eta ez da izan zauriturik. Antzeko ezaugarriak dituzte eta agian gehiago egongo direla ohartarazi dute. Eta kulturan, Miguel Ángel Elustondo kazetari eta idazle azpeitiarrari eman diote aurtengo Ricardo Arregi kazetaritza saria, berrian argitaratutako Tonba Neortzirik elkarrizketa sortagatik. Komunikazio saria berriz, enpresabidea.eus webguneak irabazi du. Euskal kazetaritzari aitortza bat egiteko asmoz banatzen dira sari horiek. Nik ez dakit zer zirkuito labur dabiltzan nire barruan gauza batzuk idaztera eramaten nautenak eta gauza batzuk irakurtzera. Baina barrura sartzen zaizkit. Eta eramaten naute Ricardo Arregi irakurtzera hasieratik bukaera arte. Eta Ricardoen ahotsa entzutera eramaten naute. Edo Gabriela Destiren poema horretara. Eta barrura sartzen zaizkit eta min egiten didate edo krak. Eusko Legebiltzarrak enplegu publikoaren legea onartu du gaur. Honek EAEko sektore publikoan diharduten 100.000 langileren jarduna
arautuko du eta atea zabalduko die Europar Batasunetik kanpoko beharginei, beharrizan berezia dagoenean eta arlo jakinetan oposizioa eta sindikatuak kontra azaldu dira. Urte daramatzagu lege berdinagaz, funtzio publikoko legea. Beraz, garrantzi handia dauka gaurko lege honek zeren eta eguneratu egiten dago enplegu publikoaren esparru osoa. Lege hau, bai langilei, bai sindikatuei lepo emanez egin dalako. Ez da inongo negoziaketarik egon, eta sindikatuak egin ditugun ekarpen guztiak bertan bera geratuak izan dira. Eta gaurtik aurrera Arabako negozio eta jarduera ekonomiko guztiak derrigortuta daude tiket bai sistema berriaren bidez fakturatzera. Hala ere, Araba dendakeko negozioen ia erdiek ez dute prest tiket bai sistema hori. Nerea Garziak azalduko digu. Arabako Foru Aldundiaren datuen arabera, 18.000 negozioak eta autonomok egokitu beharko dute faktura elektronikoen sistema. 2 hilabeteko atzerapenarekin egingo dute, izan ere hasieran urrian hasi behar ziren sistema hauek ezartzen. Epea luzatzeko eskaera ugari jaso zituen lurraldeko aldundiak eta atzeratzeko erabakia hartu zuen. Hala ere, Araba dendak elkartearen arabera, elkartearen negozioen ia erdiek ez dute sistema ezarri oraindik. Bestelako ezer suposatu azkenean ez dugulako egin behar izan beste denda batzuetan bezala egokitu informatikoki edo, esan nahi dut. Bai sartu behar izan dela programa, baina infrastruktura bageneukan, orduan beste barik aldaketa izan da, tiketa dota faktura ateratzen denean, aldatu egiten zaigula formatoa, baina ez digu bestelako galerarik egin. Hasieran pixkan moteldu egin zan prozesua, probaketa egitean, baina nik uste dut gaur-gaurkozia bada bilela ritmo honen, orduan larregi ez dugu igerri. Guretzako esan nahi dut, kaso bezeroentzako izango da erosagoa, guri behintzat ez digu aldatzen. Una semana y media empezamos con las pruebas para saber cómo utilizarlo, cómo manejarnos, cómo funciona todo, cierre de caja y todas esas cosas. Sabemos que es para controlar, creo yo, el dinero que entra por el dinero que sale y todo eso, tener todo controlado y ya está. Lo que hemos aprendido básicamente es un nuevo programa nuevo, porque antes lo hacíamos con las antiguas balanzas, como podéis ver. Bestalde, Arabako ardoaren sektoreko langileek autokarabana bat egin dute ostegun honetan, Oion inguruko upeltegietan barrena eta manifestazio bat egingo dute larunbatean Gasteizen. Labek jakinarazi duenez. Urritik, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin egiten ari diren bezala erosteko ahalmena bermatuko dien eta gaixotasunekiko edo istripuekiko osagarriak hobetuko dituen hitzarmen bat negoziatzea eskatuko dute. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21 egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa. Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere. 2022an hasi zen hitzarmena negoziatzen, baina bilerak bertan bera utzi zituzten. Orduan LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021an hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Azaroan Arabako batzar nagusietara jo zuten sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioek oso urrun jarraitzen dute, soldata igoeri dagokionez, aldaketa txiki batzuk eman dira. Arabako ardogintzako mai negoziatzailearen bilera berria izan dugu hemen Guardian. Bertara, SEAK planteamendu berriak ekarri dituen arren, hobekuntza batzuekin, hauek oraindikan ez dira nahikoa, eta ez ditu asetzen sektoreko langileen beharrak eta nahiak.
uste dugu seak mugimendu hau egin baldin badu izan dela azkenengo asteetan eta hilabetetan aurrera ematen ari dugun dinamika mobilizatzailea gatik izan dela. Eta uste dugu ere bertan sakondu eta gehitu behar ditugula mobilizazioa. Hala ere zenbait aurrera pauso eman dira. Proposamen ekonomikoaz gain, upategiek jardunaldi jaitziera txiki bat proposatu dute. Eta lan gaixotasun edo istripua dela eta eragindako aldi baterako ezintasun osagarriak hobetzera ireki da. Oionen egingo egu kotxe karabana bat eta manifestazio bat, eta larun batean ere Gasteizen egongo gara Ardo Araban. Horregatik gonbidatzen ditugu Araba Errioxako langile guztioi, han bertan larun batean gurekin egotera. Gauzak horrela lab adierazi duenez mugimendu horiek sektoreak burutzen ari diren mobilizazio eta presioari esker lortu dituzte. Bizkaira salto 10. greba eguna dute gaurkoa. Bizkaiko metalgintzako langilek sindikatuen arabera lanuztera deituta dauden langiletatik 85% egin dute bat grebarekin. Hitzarmenak 56.000 langileri eragiten die. Piketea normaltasunez egin da aurrera, egia da ertzaintzaren presentzia oso handia izan dela, eta zentzu hortan, badakigu, tentsio momentu den bat eta normala dela gertatzea edo. Zarekin gertatzen ari dena da erabaki politiko bat, eta babesa daukate egiten dutena, eta erabaki politiko horren helburua da, borroka sindikala edo zein borroka eta kasu honetan Bizkaiko metaleko borroka oztopatzea. Eben, presionatuta dagoela ere, badakigu FMko enpresa batzuk akordioaren alde daudela. Indarrez jarraitzen dugu, oso tinko eusten borrokari, negoziazioaren alde ere eginez. Arabako Mercedesek ekoizpenaren zati bat geldituko du ostiral eta larun bat honetan Bizkaiko metalgintzako grebak sortzen ari den hornidura arazoak dela. Eta ostiralean abenduaren 2an muntaketa gordineko langileen 3 txandak bertan behera geratuko dira. Ordea bizitzaren garestitzeari aurre egiteko hitzarmenaren alde borrokatuko da LAB Gipuzkoako metalean. Abenduaren 31an iraungiko da Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena eta LABek prentsaurrekoan adierazi du sektoreak dituen beharrei aurre egingo dien hitzarmen baten alde borrokatuko dela. LAB sindikatua hasi da prestatzen datorren urtean Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena berritzeko. Beste sektore edo herrialde batzuetan gertatzen ari den moduan, KPIaren igoera eta langileen erosteko ahalmenaren jaitsiera izango da ziurrenik punturik esanguratsuena, egungo testuinguru ekonomikoak baldintzatuta. Hala LABek prentsaurrekoa egin zuen atzo, Adegi Gipuzkoako enpresarien elkartearen egoitzaren atarian eta hitzarmen duina lortzeko bidean borrokarako prest daudela adierazi zuten. Gipuzkoako auzitegiak erabaki du ofizioz berrikusiko dituela sexu askatasunaren aurkako delituekin lotutako kondena irmoak, baldin eta bere momentuan ezarri zen zigorra oraingo legeak ezarritako gehieneko zigorra baino handiagoa edo larriagoa bada. Dagoeneko instantzia judizial horretarako bisekzio penala hori egiten ari dira. Epaileek esan dutenez sexu askatasunaren berme integraleko lege organikoak tipo penalen konfigurazio berri bat finkatzen du. Xedapen iragankor espezifikorik ez duena eta horrek ziurgabetasun egoera sortzen du arau penalaren interpretazioan. Bizkaiko auzitegiak bestalde 2 urte murriztu du sexu erasotzaile bati ezarritako zigorra egungo legea aplikatuz. Beraz, bete beharreko zigorra 4 urtekoa izango da eta ez 6koa. Bizkaian horrelako auzi baten 2. berrikuspena da.
Bilboko alkate Juan Mari Aburtok Casilda de Iturrizar bekak eman dizkie 2020-2021 ikasturtean derrigorrezko bigarren hezkuntzako 3. maila egin eta kalifikazio akademiko onenak lortu dituzten 10 ikaslei. Alkateak Koldo Narbaiza Euskara eta Hezkuntza Saileko zinegotziarekin batera banatu ditu aitorpen horiek udaletxeko Arabiarra aretoan. Bere hitzaldian Aburtok ikasleak zoriondu ditu eta ikasketekin jarraitzera animatu ditu. Bilboko udalak Casilda Iturrizar epeltzaren alargunaren bekak banatu ditu. Hiri hezitzaileen nazioarteko egunean. Bekek 2020-2021 ikasturteetan kalifikazio akademiko onenak dituzten derrigorrezko bigarren hezkuntzako 3. mailako 10 ikasleren lana aitortu dute. Zorionak zuen kalifikazioengatik, nola ez. Ikasteko gaitasun handiaren isla direlako. Baina baita aleginarena, iraunkortasunarena eta lan gogorrarena ere. Egia esan, zuen ikaskideentzat erreferente izan behar duzue, traktoreak izan behar duzue, eta ikasturte bakoitzean ibilbidea egiten eta helmugera iristen lagundu behar diezu. Azkenean komunitate bat izan behar zarete, eta komunitate horretan laguntza izan behar da, zutabe nik esango nuke nagusiena. Kontuan izan lehenengoa iristea baino garrantzitsuagoa dela iristea. Eta horretarako denak iritz daitezen ereduak zarete. Bekeen zenbatekoa ikasturteko 415 eurokoa da batxillergoko eta prestakuntza ziklotako ikasketetan hasten direnentzat eta ikasturteko 905 eurokoa unibertsitate graduetan sartzen direnentzat. Bekak eskuratu ahal izateko DBH-ko 3. mailan gutxienez 8,5ko batazbesteko nota izan barrute ikasleek eta ondoren egoera berean dauden beste ikasle batzuekin lehiatu oposizio batean. Bekadun ikasleek bekari eutsi ahal izango diote, beti ere laguntzaren zedea den ikasturteko batazbesteko nota oso ona bada. Edizionetako 10 ikasle bekadunek nota honenak lortu zituzten, azterketetako 279 parte hartzaileen artean. Zematutako datuen arabera, 1993-tik 2022-ra, 459 bilbotarrek jaso dute beka hori. Bilboko alkateak Euskara eta Hezkuntza Saileko zinegotzi Koldo Narbaizarekin batera banatu ditu bekak. Udaletzeko Arabiar aretoan, Aburtok ikasleak zoriondu ditu eta animatu egin ditu ikasten jarraitzera eta bikaintasunez egitera. Gainera alkateak gaineratu du espero duela nahi duten lanbiderako ibilbide akademikoa eta lan ibilbidea Bilbon aurkitzea. Jarrai ezazue zuen prestakuntza akademikoarekin eta egin ezazue orain arte bezain bikain. Bilbon zuek bezalako talentua eta jarrera duten gazteak nahi ditugu. Hiribilduan bere gaitasun profesionalak garatzeko aukerak aurkituko dituztenak. Abenduaren 10ean giza eskubideen eguna dela eta aitzaki hori hartuta sarek manifestazioa deitu du Durangon etxerako bidean oztoporik ez, gradu erregresiorik ez lelopean. 32 euskal preso 3. gradura aldatu dituzte, horietatik 9 gradu erregresioa jasan dutelarik. 6 dira Espainiako Auzitegi Nazionalak aurten atzera botatako gradu progresioak. Eta guztiok batera bidean jarraitzea beharrezkoa dela konponbide hori gauzatzeko. Eta beren zigor, beren zentsu. Ikusita, eta abendua 10ean giza eskubideen eguna dela aitzaki hartuta, Durangon, bosterdietan manifestazio bat aurre ikusi du sarek, presioi aplikatzen zaien salbuespeneko legediaren amaiera galdaesteko eta batez ere gradu progresioi dagokion ospakari. Legedi honen jopuntu nagusi diren eta sufrimendua gehien pairatu duten senide guztiei. Besarkada estu bat, salbuespen
Telebista katen 6%, zinema emanaldien 1% eta streaming plataformen 0,1%. Horixe Euskaldunek pantailetan euskara duten euskarazko eskaintza. Pantailak euskaraz taldeko kide Alex Aginagaldek eman ditu datuak baita kritikatu ere adierazi duenez, euskarak nahiko presentzia eskasa du pantailetan. Gaur egun ja orokortasun batean lantzen dugu pantailetan euskerak duen erronka, iruditzen zaigulako gizarteari orokorrean eragiten diola, hizkuntza ohituretan eragiten duela, kontsumitzen dugunak. Diskriminazio egoera hau edo hizkuntza zapalkuntza egoera hau oso normalizatuta eta barneratuta daukagu. Gaur egun telebistetan dauden kate digitalen artean 3 ditugu euskeraz, ETV bat, ETV2 eta 11 telebista, gehi tokiko telebistak. Plataforma digitalen irautzarekin, streaming plataformetan milaka eta milaka eduki daude, oraindik ere ez da 0,1%era iristen euskerazko eskaintza, plataforma nagusi hauetan, eta erabat flagrantea eta mingarria iruditzen zaigun kasu bat da zinemaren kasua. Zinemaren kasuan gainera eskuduntzak daude, hau goitik bera arautzeko, eta Euskal Herriko zinemaretoetan eskaintzen diren filmen 1% soilik ematen da euskeraz. Kultura arloan Miel Angel Elustondori eman diote Ricardo Arregi kasetaritza saria. Ricardo Arregi kazetaritza sariketako epaimahaiak adierazpen askatasunaren aldeko aldarria egin nahi du. Nik ez dakit zer zirkuito labur dabiltzan nire barruan gauza batzuk idaztera eramaten nautenak eta gauza batzuk irakurtzera. Baina barrura sartzen zaizkit. Eta eramaten naute Ricardo Arregi irakurtzera hasieratik bukaera arte. Eta Ricardoen ahotsa entzutera eramaten naute. Edo Gabriela Destiren poema horretara. Eta barrura sartzen daizkit eta min egiten didate edo krak. Bestetik, Ramon de Zubiaurreren 30 lan eta dokumentu argitaragabe erakutsiko ditu Durangoko Arte eta Historia Museoak. Erakusketa ostiraletik otsailaren 5 arte luzatuko da. Museotik eszenatokira atzo eman zen jakitera badatoz lelopean ospatuko den 40 minutu rock jaialdia.
Jadanik plazaratu dute Goya sarietako hautagaien zerrenda eta hainbat garaikur jasotzeko aukerak ditu Pablo Urkijoren Irati filmak. 5 saritarako izendatu dute lana zehazki. Halaber, euskarazko beste film batek ere badu Goya saririk erdiesteko aukera, Fermin Muguruzaren Ainhoa Blakiz Beltza bigarrena filma. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Oye, ¿de dónde son ustedes? ¿Nosotros? ¿Holandeses? Ah, ¿sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan ETS taldearen guretzat kantuarekin agurtuko zaituztegu besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Orduak agortu zure gorputzeko azal guztia zeharkatzen. Gerritik alduna zazu gaur bekaturik ez da, gaur bihurtuko dugu dena egia. Goxo-goxo itzegidazu dantzatu bitartean, hartu dezagun bizitza guretzat. Guretzat, gorde ditut musu eroenak. Guretzat, debekatutako jolasak. Egun sentirik ederrena, orain bizitza guretza da.